Kaixo, jokalariok, zer modu zaudete, ongi primeran, poste naiz. Hemen gaude, Black Ops 3-aren bila alegia. Gizue, zombie historian egon diren mapa originalak, handienak pasatzen ari garela, Black Ops 3-aren perai. Bai, isile pixaten, Maxis. Eta kaso honetan, edo gaurko egunean, gaude ez nago. Beti gaude esatea, etzi zeba plural nintziteko mania, nitan ere itzalagatik izango eko, auskalo. Nago The Rise-eko mapan, oso mapa bitxia, divertigarri gara jolazteko, izo hemen arma berri bat jarri zuela, berri bat ez, arma berezi bat, mapa honetakoa, dela eslifikadora, eslifikia, eta egin nola dagoan. Da, montatu egin behar da, arraro den bezala, Black Ops 2-an dena montatu behartzen, denbora guztien. Eta egun oso gutxi daude ditut Black Ops 3-a probatzeko, baino ja irik, plan jokoa, zepetan ibili nituan, nahiz da kanalera ez nire zerrigo, disfrutatzeko intentzerekin jolazten nuelako, ez? Betatika joku bukarako jokura, edo ateratzen duen jokura, aldaketak egon daitezke, eta... Bueno, básicamente ez nian esarri joz, zombi kesitxon. Aunque bai Bowie agertu gala, eta mapa baten zea, eta bueno. Piskat hype hauta entxok, inglesez hype, kiston koguekin Black Ops 3-a probatzeko, baina PlayStation lauean, oaintxe bertan PlayStation 3-an gaude, ez daik ejatzea, baina betan oso divertidarrea egin zitzeten multijalkolaria, oso askarra, bizia, eta ikusiko ju, ze iten jau, pum. Bueno, pum. ¡Qué valor meterse conmigo! Ez que hemen nola letxez erkatizkiat, hortik etorri, salto itelle. Nasesko, oin zetozik, oin ikan. Headshot! A ber ba. Eta beti bezala, gamerantxia.eu zen informazio gehiago, blogak, jokuei buruzko informazioa, Euskal Minecraft zerbitzaria, Minecraft zerbitzaria euskalduna, alegia euskeraz ibiltzekoa, baita ere gaina debalde, naiz eta VIP modoan ere baduzuen jolastea, beri important palomo modoan, baina horren informazio guztia, gamerantxia.eu zen aurkituko duzuen. Eta pixat spam iten nahi nagoela, baina igualdik. Duzuen bertan apuntatzeko aukera, game erantziko partaidu, biderri bat, kiston rondo torriko zaitek, etxegitzen. Zombirrakos! Jo, zumaten bora, oi haitu gabe, bomba. Ez, utzi hazen paki. Pakia, bixaren. Hola, hortik nolatean hau, etxegin. Hola, esete. Batzutan kiston jugadak itezkia, eta beste eta ez. Utziak presiaren pakien. A ver, leheno ez abazatzen haken. Ziajo, ez diazu jo. ¿Quién demonios te crees para ponerme las manos encima? Batzutan eskopeta, bi metroak destoza bitei eta metro batea ez dikakatzen. Igual apunteia dek eskasa. Bazetore. Pum! Oa! Pues garen rondan, eta oantxe bertan etorriko dira hemengo ronda bereziko zombiak, ez? Txakurrak bezala. Eta ez, urrengo rondan izangoek. Urrengo rondan izangoek. Ez ekiat ikusteko kereiko zengo zuen, pizkat txaran, pizkat fatan etxot.
Bueno, hasi gaituk. Baina, aquí alagatzeko. Serri, baina literalmente. Hola. Venga, vuelta. Biltzen saiatuko ditu. Oh. A tomar! Utziazu epakian! Hilda zaudete! Oh. Hilda zaudete! Gogo. Azkenengoa. Oh. Buah, oain izango banona titana ematia. Osa, a ber, oain zombiak etortzen dituken. ¡Oh, mierda! Traed más ofrendas. ¡Hala! ¡A repartir alegría! Venga. A ver, venga. Aprovechatu torri nebila. ¡Ish! Joder! Juston derduen hau. Bitxo horiek bala bat faiatu gabe, akatzen duzue, kutsilloakin edari bat eman dituzue extra aparte, munizioz aparte, eta hori nahi lortu abertzitara amatizeten, baina ez teik izan. Bueno ba, urrengo arte, izan utxa, aio!